Egunon, historian zehar egon diren teoria desberdinak, pianistasuna azaltzeko ikusiko dugu. Zeren beti egon da zalantza, nondik edo nola sortu diren espezie desberdinak. Fijismoak esaten dago espeziak gaur egun bezala izan direla beti, eta aldiz evoluzionismoko teoriak esaten duena da evoluzio bat egon dela denboran zehar. Fijismoaren barruan bi motatako teoriak bereiztu egiten dira, kreazionismoa eta katastrofismoa. Kreazionismoa azken finean oinarritu egiten zen Biblian. Eta Biblian esaten du jangoikoak sortu zuela gizakia eta beste animali guztiak. Eta horrela alda ezin jarraitu dutela gaur arte. Baina arazo bat sortzen zen horrekin, teoria horrekin. Fosilak agertzen hasi ziren eta fosilitan zauden animaliak eta landareak oso desberdinak izaten ziren askotan nolan gaur egunekoekin konparatuta. Beraz hori azaldu nahian sortu ziren, hauek ere oinarritu egiten ziren Biblian, zeren aipatu egiten da Biblian uholdu unibertsala izan zala. Eta orduan teoria honen arabera fosilak garai horretako, aurreko garaietako animaliak eta landaren ondarreak ziren. Eta uholdu unibertsalaren ostean jangoikoak beste sorkuntza bat edota batzuk egin zituen eta sortu zituen gaur egun existitzen diren animalia eta landariak. Baina teoria horren aurrean eta denbora aurrera joan ala sortu ziren lehenengo teoria evoluzionistak. Aurrelaritariko bat Lamarck izenekoa izan zen, 19. mendean hasieran planteatu egin zuen, eta bere teorian arabera inguruneak bultzatu egiten zuen nolabait bizidunen ezaugarriak aldatzea, eta ezaugarri horiek aldatu egiten ziren nolabait ingurunera moldatzearen. Hau da, lehenengo funtzio bat sortu bazegoen ingurunean, eta horren aurrean organo bereziak sortu egiten ziren. Beti liburetan aipatzen den adibidea jirafena da, naiz eta berak inoiz ez erabili adibide hau bere momentuan. Baina bueno, beti aipatu egiten da, adibidez, ohituratu egiten badira animali hauek ostoak jaten, mamitsuagoak edo lortu arren, gero eta zugaitzak handiagoak izatean, adibidez, barduan garatu behar izan zuten zama gero eta luzeagoa. Eta bere teoriaren beste puntu garrantzitsua da, lortutako ezaugarri horiek heredagarriak zirela, belaunaldi pasatu egiten zirela. Horren ostean, beste teoria bat sortu zen, Darwinek proposatutakoa. Darwinek esaten zuen, evoluzioa gertatu egiten zela, berez, espezie guztietan aldakortasun bat dagoelako. Izaki guztiak espezie berekoak, banako guztiak ez dira berdinak, eta ingurune konkretu baten, ingurune zehatz baten, egokienak diren formak nolabait aukeratu, hautatuak izaten ziren. Aipatu egiten zuen hautespen natural bat zegoela. Eta horrek zer eragiten zuen, egokienak zirenak ingurune zehatz horretan, ondorengo gehiago ikiko zutela, eta ezaugarri horiek belaunaldi, pasatu egingo ziren. Hau da, espezie horretan ezaugarri egokienak mantendu egiten zirela. Eta aldiz, ezaugarri ez hain egokiak desagertzen joango ziren. Berak, ezekien zein zen aldakortasunaren jatorria. Eta ez zuen ezagutzen nola heredatu egiten ziren ezaugarri horiek belaunaldiz belaunaldi. Hori, Mendelen eta urrengo genetisten ekarpenari esker zehaztu ahal izan zen. Gaur egun badakigu espezieren barneko variabilitate genetikoak albidetu egiten dauela hautespen naturala eragitea. Eta nola sortzen da aldakortasun genetiko hori? Bi prozesu dira nagusi, hau genetikari esker dakigu, mutazioak dira horren sortzaile bat, forma berriak agertzen direlako horrela,
Eta beste bat, garrantzitsua dana ere, bada sexu bidezko galketa. Gogoratu meiosiaren lehenengo profasean gertatzen ziren elkar gurutzamenduen ondorioz, jeneak birkombinatu egiten zirela. Eta gametoak zoriz banandu egiten direla zainbadabaen artean. Eta horrek ematen du aukera aldakortasuna sortzeko urrengo belaunaldian. Gero, sortu zen teoria berria, nolabait, batu egin zituen Darwinek esandakoa eta Mendelek eta genetismoak ezagututakoa. Eta hori izan zen teoria neo-darwinista edo teoria sintetikoa. Berak esaten duena da, aldakortasun genetiko badagoela espezie baten barruan, mutazioak eta birkombinazioak eraginda, eta horren gain, hautespen natural bat egoten dela, nolabait forma egokienak ingurune zehatz baten aukeratzeko. Egokien moldatuen dauden formak aukeratuak izango dira eta besteak baztertuta. Beraz, azken finean pertsonak edo bizidunak ez dira evoluzionatzen direna, baizik eta espezien populazioak dira evoluzionatzen direnak. Baina gaur egun badago beste teoria bat berriagoa eta osatuagoa dena. Horek ataiduna izenekoa. Fosilak aztertzean ikusi egin zuten, fosil batzuk holan denboran mantendu egiten zirela ialdatu gabe eta bapatean desagertu egiten zirela. Edo forma berriak eta oso berizgarriak agertzen zirela horiek ordezkatuz. Eta salto moduko horiek azaldu nahian, proposatu zen teoria. Teoria honen arabera, evoluzioa ez da etengabea, holan neodargonismoak esaten zuen bezala, baizik eta salto batzu daude noizean behin. Bapatean, garaik konkretu batzutan, aldaketak neko azkarrak izaten dira eta espezie ugari sortzen dira, horiek izango ziren estanda garaiak, eta beste garai batzutan aldiz, evoluzioa geldituta bezala dagoela, ematen du, eta horiek izango lirateke estasi garaiak. Hemen ikusi egiten daien arteko konparaketa bat. Hemen neodarbonismoaren eskema izango litzateke, aldaketak progresiboak dira, pizkanaka gertatzen dira, eta gune hauek izango lirateke espezie berriak sortzeko uneak denboran. Aldiz, oreka taidunaren kasuan, espeziak iaz dira aldatzen garai batzuetan, estasi garaiak izenekoak, eta momentu konkretu batzuetan espezie berriak sortuko ziren, eta aldaketak neko geologikoki aztertuta harinak izango liratik, eta horren ondorioz espezie berriak sortuko ziren. Eta beraz, eskema oso desberdina da bata besterekin konparatuta. Orain ikusiko duguz, evoluzioa benatean esan dela frogatzen duten hainbat datu. Erabilitarako bat da froga paleontologikoak antzineko fosilak ibeatuz, ikusi egiten da antzeman daiteke evoluzio bat egon dela. Adibidez, hau zaldiaren evoluzio litzateke, antzineko arbasea honeko txikia zen, eta ikusten duzue boste behat zituela, eta denboran zehar ikusi egiten da haginak nola joan diren aldatzen, bere dieta belar jaleari egokituta, nola tamainoa ere aldatzen joan den, eta oinak nola joan diren simplifikatzen, eta erdiko behatz bat sendotzen joan den gaur egoneko egitura lortu arte. Horrela frogatu daiteke evoluzio bat egondala zaldiaren arbasoan. Beste datu bat erabiltzen dena da konparaketa anatomikoa. Hemen bereiztu behar dugu. Alde batetik organo homologoak, hemen daudenak, hauek izango lirateke, eta bestetik organo analogoak. Ikusiko dugu homologoak. Kasu honetan, barneko egitura parekoa dute antzeko hezurrak, tamainoz eta formaz pizkat aldatuta, baina izatez egitura antzekoak dira, barnetik begiratuta, baina, klaro, funtzio desberdinetara moldatu direnez, kanpoko forma asko aldatu da. Egoa, zagozarraren kasuan, balearen kasuan egatza, edo hanka, katuaren kasuan, edo besoa, gizakearen kasuan. Horrek zer esan nahi du?
Barneko egitura berdina parekoa, hobeto esan da, baldin badaukate arbaso mankomun bat daukate. Eta horren gandik ere datu dituzte egit barneko egitura horiek. Aldiz, organo analogon kasuan, barneko egitura oso desberdina da. Baina, kasu honetan, funtzio bera lortu nahian, kanpoko itxura antzeko auki aldute hirurak dira egoak, baina barnetik ikusita argi dago honen egitura honena eta honena oso desberdinak direla. Beraz, organo analogoak ezin dira erabili evoluzioa frogatzeko, baina bai organo homologoak. Hirugarren froga mota bat embriologikoa da. Embrioien garapenean oinarritu egiten da. Embrioien lehenengo faseak ikusitzen da neko mankomunak direla, neko forma antzerakoa ditugula, baina garapen embrionario aurrera jarraitu ala, ikusten da zenbat eta aidetasun genetiko gehiago euki antzerakoagoa izango da garapen embrionarioa. Eta aldiz, zenbat eta arbaso mankomun urrunago eduki, desberdintasunak arinago nabarituko dira embrioien garapenean. Hau izango litzateke arraina, uandrea, oioa, guntzia eta gizakaren kasuak. Beste froga bat, froga molekularrak dira. Eta hemen, konparatu egiten dira ADN-ak espezie desberdinetakoak, eta ondorioztatu daiteke zeintzuekin daukagu aidetasun hurbilago. Gero, azken froga izango litzateke biogeografikoa. Ingurune berdina konpartitu egiten badute, antza dute ditugu danak, baina isolatuta gelditzen dira, badira individuak, adibidez Galapago irletan gertatu zana, evoluzioa bestelakoa da, iterle bakoitzan, sortzen diren formak oso desberdinak dira haien artean.